Bueno, aktibitateetarako joan etorriak egiteko saiatuko gara oinez egiten. Beste modu bat izan daiteke bizikletaz egitea, baina bi modu, aurreko bi modu hauetan egin izan ezin izan badugu egin, ba egingo dugu garraio publikoan, horretarako maskarilla jantziko dugu eta beste pertsonengan 2 metroko distantzia mantenduz. Bebai, kotxez joan behar bagara, ba, pilotoa gidaria aurrean joango da eta ba, kopilotoa atzean. Familia berekoa bagara, ba, danak elkarrekin joan gaitezke, baina bi familia ezberdinetakoak bagara edo lagunak bagara, maskarillarekin joango gara eta distantzia mantenduz. Informazioa tratatzeko neurriak. Hau da, daukagun informazio guzti hau nola saldu edo nola transmititu. Bueno, ba, hasteko familiei hartuko ditugu neurri guztiak idatziz helduaraziko diegu. Ditugun protokolo guztien berri izateko eta segurtasun sentsazio hori ba, transmititzeko. Bestetik, umei edo gaztei egingo ditugun aktibitate guztien berri emango diegu eta aktibitate bakoitza egin aurretik hartu beharreko neurriak. Hau da, materiala, behar duten materiala etxetik ekartzeko, batez ere, eta bueno, haien artean kontaktua edo distantzia mantentzeko. Bestetik, informazio guztia leku edo toki klabe batzuetan jarriko dugu. Eta horretarako kartelak edo indikazioak jarriko ditugu. Adibidez, komunak non dauden jakinarazi kartelen bitartez, gero ba, gel hidroalkolikoa non dagoen jakiteko, bebai, ba, non dagoen sarrera, sukarra hartzeko lekua non dagoen, eta horretarako, bueno, ba, Gipuzkoako Foru Aldundiko web orrian badaude ja kartel batzuk eginda. Eta bueno, hori erraztasun asko emango dizkigu ba, danok, bai umeek eta gazteek, bai begiraleok, gauzak non dauden eta zein tokitan egin behar ditugun gauza bakoitzak jakiteko. Eta ja, jarduera egiteko momentuan, hiru momentu ezberdin desberdinduko ditugu. Jarduera egiteko momentua baino lehen, baino lehenengo momentua, gero jarduera bitartekoa eta jarduera ostekoa. Jarduera horrekoan, bueno, ba hasteko bai umeak eta gazteak, bai begiraleok, etxetik autera baino lehen, sukarra neurtuko dugu gure etxean. Sukarra izatekotan, ba, koordinatzaileari deituko diogu, esan ez gure informa, gure egoera, eta honek etxean geratzeko gomendatuko digu. Geroago, etxetik atera baino lehen, eskua garbitu, eta lokalera edo geratu garen tokira heltzeko, ba, maskara edo maskarilla erabiliko dugu bidean. Geroago, egun horretan erabili beharko dugun materiala bebai, etxetik ekarriko dugu. Ba, saiesteko hori, ba, materiala beste pertsonekin elkarbanatze hori ba, saiesteko eta kutsapen prozesu hori bebai mozteko. Gainera ere bai oso garrantzitsua da etxetik ilea lotuta eramatea, eraztunak ez erabiltzea eta ba, bebai belarritakoak ez eramatea. Ba, hori, virusa badago jariakinetan, baina beste elementu batzuetan bebai. Eta ba, hori saiesteko eta ilea leku guztietatik egoteko ba, lotuta eramango dugu. Gainera, aktibitateak egiterakoan erosoago egongo gara. Jarduera bitartean, zenbait neurri hartuko ditugu bebai. Gazteekin bilduko gara aktibitatea hasi baino lehen eta zertan datzan azalduko diogu.
Horretarako, ba, oso azalpen errazak emango dizkiegu, eta haiek bai jakingo dituzte jada azalpen guztiak, baina gogoratu eskuak garbitzea, gero haien arteko kontaktua saiestea, bostekoak ematea bebai saiestea, eta gero bueno, ba, higiene pertsonaleko edozein hondakinak bebai zakarrera botatzea, mukusapiak erabilera bakarrekoak izatea, adibide horiek. Jarduera amaitu ostean eta lokaletik atera baino lehen, eskuak ondo garbituko ditugu eta lan egin dugun zonaldea bebai ondo garbituko dugu. Agurtzerako momentuan berriz ez dugu bostekoa emango, horrela egingo diogu gure kideari eta joango gara.